Euskaraldia, 11 egun euskaraz. Maiatzaren 15-tik 25-era. Euskal Herri osoan egingo den ariketa kolektiboa da. Hizkuntza ohiturak aldatzeko. Aurten ere, Agoizkok parte hartuko dugu. Badakizu, Euskaraldian parte hartzeko 2 modu daude. Ahobizi rola hartuta, 11 egun horietan euskaraz ulertzen dutenei, euskaraz egingo diet beti. Edo belarri prest rolarekin. belarri prest izateko euskaraz ulertu behar da. Háblame en euskera, aunque te conteste en castellano. Beraz, aukeratu zure rola. Eta izena eman hemen. Elkarrekin euskaraz egingo dugu. Etxean eta kalean. Familiarekin eta lagunekin. Eta ez ahaztu txapa eramatea. Egun hauetan euskaraz. Gehiago, Gehiagorekin. eta gehiagotan egiteko. Animatu eta parte hartu.